Egunon guztioi, poliki-poliki Tolosa normaltasunerako bidea berreskuratzen ari da. Ez naiz nekatuko eta eskerrak eman nahi dizkizuet berriz ere garai honetan arduraz jokatu duzuen Tolosar guztioi. Guztiok egin behar izan dugu sekulako ahalegina egoerara egokitzeko. Une zailak izan dira eta izaten ari dira oraindik. Baina ari gara poliki-poliki egoerari buelta ematen. Gaurko egunean, Asuntzion klinikan ez dago COVID-19-agatik ingresaturik. Jurramendi egoitzan 2 pertsona daude positibo eman dutenak eta Uzturre egoitzan ez dago positiborik. Orain hilebeteko Tolosako argazkia oso bestelakoa zen. Ari gara beraz egoerari aurre egiten, elkarrekin eta indarrak batuta. Baina ez gaitezen lasaitu, datozen egun eta asteetan ere arduraz jokatzen jarraitu behar dugu. Igandean aurrak atera ziren kalera, bihar helduok ere kirola egiteko aukera izango dugu. Laizter saltokiak eta establezimenduak irikitzeko aukera izango da eta poliki-poliki herri honek normaltasunerako bidea hartuko du. Eta orduan ere ezinbestekoa izango da prebentzio neurriak errespetatzea, atzera pausorik eman ez dezagun. Etxeko txikiei ere aipamen bat egin nahi diet, egin duten ahalegin guzti hori aitortu ez, etxeko lanak etxean egin dituzte, etxean jarraitu dute ikasten, bere jolasak etxeko eremura mugatu dituzte, eta hala eta guztiz ere modu eredugarrian erantzun dutela uste dut. Etorkizunean Tolosak erronka handia izango du. Gaixotasunak Tolosak gelditu egin du, eta orain Tolosarrok jarri behar dugu berriz ere herria martxan. Zuhurtziaz, arduraz eta elkarrekin danak lanean.